bueno, futbolak aurra segitzen dago eta atzea pentsaten gatzen baga, ba, bueno, segulo ez dutza gultaik emongo, on Osasunan kontrako partiduk hau horretik, eta bueno, ba, analizak hori analizari izan gauzak, baina, sobre todo, ba, bueno, ba, urrangoko partidua ibatzen hasi gire. Bueno, gixera, zala izan taldin bertzen joirik eta onena, lehenko partidu zan, dana gukagune gogu Real Madrid taldi aie aurretxeko, baina, bueno, gaineti pasa askun, eta bueno, atzenin eskusek ez da, baina talde handi baten kontra batzen gendun, eta argiran ara, ba, horren kontra gauzak oso ondoen berdile, eta eurak esan jando, guztot, geixe esan zile, eta, bueno, hueltak amon biako, baina bebai, ba, bueno, ba, argi eukitxe Real Madrid zanela, eta jokalai oso ona taukela. Portillo politxe beste era batea bizitzen den partidu eta bueno, ba, dane guztien askune jokatzi ez. Ez da izango bape berreza, aurreko urtitan beste izan eta argiran era, ba, bueno, ba, be, gauza kondan bikori leba, ja ez irabazteko, sino que puntuk lortzeko. Partidako txe diferentire eta batzutan, ba, bueno, ba, gauzak hobeto urtean ditu, ez batzutan ez. Ezin gazen ara, ba, bueno, ba, kaskarri gueltak emoten gatu, antzanein txarrerak oralako, eta bueno, hon berdegoen ara, ba, undi ez, eta geure dakiagoen lanaz, ba, aurra segien.